Laixi hartzen zuzenien. Epa, ander. Ia. Barikuro arratzaldeko 8:00 aurrera. Taladro sarata goizien. Ator kantari! Oye! Laixiar irratia aidan da. Hau palete! Hori! Leti bai! Txoritzona! Etorri gure kabina Laixiar irratia Batu zaitez gugaz batera Danon batera Laixi hartzen Txiste edarra Etorri hemen Laixiarren zule Gaurko honetan be batu gara Gure lantaldie, gure laguntalde handize Eta gaurko honetan Laixia hartzeneko 23. saio hemen beteko gu. Bai. Saio barrize, sorpresakin beteta. Gainera teknologizitan be, astiro bagoiz aurrerantza. Eta baliteke kanpoko norbaiten agotzen bat entzuna lixeti, Baliteke. Bai. Aukeri badeko. Eta hori, gonbidatu ebe bai. Zeu izango da gaurko saio borobil hau. Eta, azten moduen, igual barri batzuk aipetuko guz, errentzungo dan, zer ez entzungo eta abar? Bai, aipetuko guz, Venga, moduen. egunerokotasunien ipini gaitxesan. Vale, norra hasiko da. Hasi zeu. Hasiko naz ni. Vale, nik asteko barri iguale holan potentienak argi dut. Badakigu oine argi indarran fakturiek aldatu ingo diela, ezta? Eta oine ordutegi barri batzuk erakutsi dabi, eso aurkeztu da bez, ezta? Entzun dozue? Bai, entzun duz. Bai. Eta atara bez 3 ordutegi moduen. Bat da, ora punta edo puntako ordue, bestie, ora jana edo ordu laua, ez dut, dala, ezta? Bai? Eta azkena da araneko ordua. Horia. Edo ora del valle. Ora valle. Bale, ze pasetan da, puntako orduen, presizue, igo iten dala eta baieko edo araneko orduen bajatu iten dala. Orduen, ordutegisek honek die. Puntako orduek die, goizeko 10:00-tatik, eberdiko orduietara, eta gero arratzaldeko 6:00-tatik, gabeko 10:00 arte. Gero, ordu lauak, die goizeko 8:00-tatik, goizeko 10:00 arte, gero eberdi zen, hasten da barriro, orduietatik 6:00 arte, eta gero gabien, barriro, 10:00-tatik 12:00 arte. Eta azkenengue, 3. dana, araneko ordue dana, hasten da gabeko 12:00-etan eta amaitzen da goizeko 8:00-etan. Faltadan ordutegi hori betetzen da. Labadori ipintzeko orduana. Programa impresa ordu ipinike. Hori da, bai. Gabeko 10:00-etan, 10:00-etan, 12:00-etan, orduen, hora del valle, araneko ordua, orduen lavadora. Edo, asteburuta jaio honetan be, hau egongo da. Ez dakit, ze iritzideko zuek, iritzirik. Egunero dau. Osa, astenetik domekara ordutegi hau. Ez, asteburuta jaio honetan, araneko ordua. Egun osuen, 24 ordu. Bai. Hori da. Bai, holanda. Nik uste dut, hau metodo jarri abienak oso parrandero egiten bidiela. Ze badakizi asteburuan datorrela eta argize asko erabilela. Ni pentsaba baietz. Ixen Alanda benik ez dut ulertzen. Segaitik, inok ez dut esplikau da, telebizinoen ez periodikoetan ez dut topau, esplikazioa segaitik deko zen ordutegizek eta prezio ezberdinek argizek. Neu kontestako etzut. Europa danien egiten da holan. Baina segaitik. Hori ja ez dut esplikatu. Ez da bit. Berez, ustot euren helburu edala kontsumo hori bajatzie. Baizera. Euren helburu hori da aurkezten da biena, gero ja. Ja, claramente. Euren helburu da Patrika kondo betetia. Bai. Hori fijo. Baina hori da aurkezten da bien helburu, Nobeda de rabotosu. Hori da no dakigu. Kapitalismo zer dan usto Badakizue, aberatzok ez apuntau. Ez aionak aberatzok apuntau. Bueno, alantzik. Bueno, barriz kontau dugu, baina barrizarrak pe badauz, gaurko gunez eta ze pasauzan eta holako kontu ebe kontetako bagauz eta jungo gara 2004, hemen batzuk ondino txupetia zibilizen orduen, ez dut esango ni gaitxik, porque ez? Ni bez, Igual ni, ez da? Bost urtegaz txupeti, Bost urtegaz no niño kontuz, txupeti luze. Ni urtegaz.
Bai, txupetie, hori. Ba, 2004en, Estatu Espainiarreko gobernuek aprobaban aurre proiektu bat, emakumeen aurkako violentzian ingurukue. Orden, tema importanti izen zen. Bai. Epoka horretan ganera 2004en bai izen zen matrimonio homosexuala bai aproba biena, eta printzie bai eskontu inzala, eta ez dakize, bai, tema fuerte izan 2004. Letizia Ortiz. Horioketa. Bai, oso importanti eta berandu, ez da? Bastante berandu. Eta, bai, holan da. Eta 3 urte berandu hau, ekainan lauen, pasau zan, etak basuetena apurtoia bala. Eta barrio behartu ebazela armak, eta ekinotzela horreri. Badakigu eta, 2018 zen okerrezpan hau, Bai, uste ja, desagertu zela banda terrorista moduen. Hori da. Eta hoxe, horre die barrizarrak. Eta gehitzeko, igual, hemen izorretako gure pertsonai ezagun baten, omenaldi izen zen oin 10 urte, 2011 urtean tilin hori, Euskal Herriko Trikitilari elkartiek, hemen omenaldi zehotzien, hemen ospatu zen, Euskal Herriko Trikitilari egune, gure herriko plazan, egun polita izen zen, ni akortu bendekete hemen egon itzela, eta goroipatu behintzet, tilinok bai trikitizan munduen, eta kulturen inguruen ekarri dauen lana, indozkun ekarpena, eta, omenalditxo bat iteko aprobetxako gup, oin 10 urte trikitile elkartiek eiabe moduen, eta astero moduen oin pasauko gara igual egunean behin, gure lehiaketatxue, horreko gure taldi egunean behin aplikazio edo joku horretan, 10 galderako sortatxue egunero, aletxue horri pinibida, eta guruzunien maitan zeuk ikusumene Pasan azteko ikusiko gu? Edo aztenetako, Pasan galdera bardine. Zeinek irabazi hauen pasan aztien, esan eskero? Botakot? Venga, bai. Lehenengoko postuen, danborrak badeko guz? Bai, esan dugu, irabazli eta oine aztenetako, iru lelenak edo. Oso ondo. Vale. Astero formato barrez egunean behin, oso ondo. Renovando. Hemendik aurrera argara hasi zenbak izak esaten aleatoriamente, ez? Igual, 10garrenean hor da. Baina moduen, Bai, adibidez. Aldo gota, gaur 23garren saioe da. 23garren postuen nor dau. Ona. Vale, lehenengo hasiko gara nondik? Lehenengo postuetik. Vale, esan lehenengo, Tanborrak badeko guz edo guk ingo duguz? Venga, ingo duguz guk. Pasan hastien lehenengoko postuen Ainara! Opa, Ainara! Plazako Ainara! Nik lia Roseta espero naben betiko... Bigarren ian dau. Plasta, eta... Baitxe dagune. Eta, Ainara, soiz jonak. Opa. Urrengu, ja, esan egun. Zein. Ezoin, 23garrena ja, ez da. 23garrena. Aurreko aztien ira 23garrena. Podio, jako 23garrena, bigarrena da 3garrena bezaleik ez. Ona hori. Baitxe. Vale. Venga, botakot. Hori, ondo. Bigarrena esan dut. Bigarrena lia Roseta. Hori da. Eta 3garren postuen... Joritz. Makina. Joritz hori gure Joritz da, Bai. Apa, Joritz, animo. Gure Estenu holgantza irabazi, haingo hastien irabazten duzun, osaiz podiumien beti, Ja. Top. Bai. Eta oin 23garrena botako gu, ezta? Venga. Pasan hastien 23garrena izen zan... Unai García! Aupa, Unai! Unai García Alves, ezta? Bai. Unas! Bai, ba. Hori bera. Opa, Unai. Aupa. Zu. Aupa, 23garrena. Ia, eta oine... Astenetakoek begituko guz, ezta? Ia, ba. Venga, begitu. Astenetan... Nondik hasiko gara, 3garren postutik? Venga, ba. Bai. 3garren postuen, astenetan... Dekogu... Richard. Apa, Richard.
Richard Alberdi. Richard. Haupa, Bai, opa. beti da hoi turburuko bat ematen Bai. men saio emitzen Bera, bai saio. Ez que hainbeste parrilla da uste dut horrek akitu dizemoten dagoela, Horrelako hain bida, bai. Bigarren gau postuen, dekogu... Efectos especiales. Bigarren posten efectos especiales. Ona, Bai, venga, hau lehengora. Ze total, Animo. Dekogu... Lierrez eta... Ai. Efectos especiales, bai. nahiko efektu espezialet garek beti hor Ja, dutzen egoten. beti dau lehenengo Te bigarren dio. hor, bai. Formuli ez tasku pasau niño, Ja, hori nien estasku. Igual entrevistatxo bat inaliako, usta? Igual. Itxo, Lierro Zeta nor da? Ez dakigu. Izenleike Eh, nire bai. lenguzun semie? Izenleike. Izen leke. Izenleke zuen lengo zuen semia o zuen lengo zuen ez dakigu ondino baina bai. Ja. Ia, zer dinoen. Eta? Amaitzeko lehenengo postuen. Dekogu astenetan... Olatz. Hola. Hola. Haupa, hola. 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 Ia, Hola. mantentzen dagoen lehenengo postu. Lehenengo zoiez? Hurrengo astero. Ia. Gitxi falta da. Batzu falta diaiteko, baina... Beste partida bi falte jago, ia. Partida bi, claro, gaur ostirala jokatu bada Gaur bintzet. jokatu dau. Bai, gaur jokatu dau. Bai. Hombre, Bizarko late Bestela, izango ditzeke bai. jokatu bari lehenengo jutia, Bai, Joder. No, batzuk askontuz, Posible izango zen, baina ez jokatu du. Eta bueno, hau izin da egunean Hori da. beinek emon dauena. Mhm. Gusten dugu, betiko izenak hor dauzela, no se peinen barritxuren be... Egoten da, Unai, Bai, no se Unai izena, Unai Alves. Unai Bai. García Alves. García Alves. García Alves. Haupa, Unai. Hogeita hirugarren postu hori Beraz. lortziarren, benetan, itzela lako meritue, ganera leixi errateko egunean behin taldien, igerten da sekuleko nivela dauela. Bakotxak bere helburu deko. Ze, nosi zen hori azkenen guek esatera joan ginen hasi ginen. Zaten, ba, venga, Bai. gu, azkenen Gu guena. azkenak. Eta bostetik lau gure artien Gu egu esan, ginen. mai bueltan. Bai. Baina, bueno, hori txiko gu anekdota moduen, hori txiko gu, ez teko garrantzi handirik. Eta astiro gupe aurrera ingo gu, eta honena musika pixka bat entzun, eta laster gatoz gure tarte guztitzekin. London calling to the faraway towns. Now war is declared and battle come down. London calling to the underworld. Come out of the cupboard, you boys and girls. London calling, now don't look to us. Phony Beatlemania has bitten the dust. London calling, see we ain't got no swing except for the ring of the truncheon thing. The ice age is coming, the sun's zooming in. Meltdown expected, the wheat is going thin. Engines stop running, but I have no fear, 'cause London is drowning. I live by the river, to the imitation zone. Forget it, brother, you can go it alone. London calling to the zombies of death. Quit holding out and draw another breath. London calling, and I don't want to shout, but while we were talking, I saw you nodding out. London calling, see we ain't got no hide, except for that one with the yellowy eyes. The ice age is coming, the sun's zooming in, engines stop running, the wheat is going thin, a nuclear error, but I have no fear, 'cause London is drowning. I live by the river. The ice age is coming, the sun's zooming in, engines stop running, the wheat is going thin, a nuclear error, but I have no fear, 'cause London is drowning. I live by the
it was true. London calling at the top of the dial. And after all this, won't you give me a smile? I never felt so much like. Eta gu hemen txeia martxan, pila guztiek kargaute, da honen aizengo liteke, jake bariku edan, aste guztize lanien ikesten edo ibiligaren horretan pasako gu, deskantzetako gu dekogu, aste gura torreuretik planak egongo dior, zereinek eta horretan laguntzeko aditu dekogu guk, gure unai etxeita izpuru eta ja honezkero zenbat moteko zan bestakigu, eta berak ekarriko esku gure artera, berak ondo iten dago moduen edo ondo esate oskun moduen, Isorreta tropikala. Irratia da eta Isorreta tropikala atalien zauzie. Badakizue astero legez, eguraldean iragarpena emoten dauen atalien. Bueno, azte bukaera euritxu honi paso emon eta gero, bizer goizien oraindik, zapatu goizien, gaurko laino ondarrak okinguz, euri ondarren bat edo beste bai, igual zirimiritxo bizkatein leike mendik ontretan, baina egunek aurrera inala, zapatuek aurrera inala, denpori argitzera ingo dago, arrantzaldien ziurrenik, gure ostarte batzuk eta euskizepe kuku baten gozku, temperaturape bizkalde duengo die, eta domekara begire, goizien freskura bizkalde duengu, egune freskotik hasiku, baina gero egunek aurrera inala, zeruek argitu, euskizeek urten eta temperaturape gora ingo dabe, beraz, aste bukaera eder bat aukingule esan geinke, bizer goiziek endute, bizer goizie estrepizio txikitxo bat izango da, baina bueno, esto eskualdera ez duko aste buru, Eta atornazterako zer, printzipioz, aize aldakorra aukingu, inger gitxigaz, euskize gehien bat, guraldi egonkorra, eta aize aldakorra eta iparreki aldeko aukingu, beraz, temperaturak larrei bestaben gora ingo, baina, hogeta bi gradu inguruen aukinguz maksimuek, beraz, fenomenok eguraldize, bai, zapatuen, arratzaldien batez be, domekan, astelen eta martitzenin gitxienez, bai, hortik aurrerakoek, betiko moduen, entzule, egunez egun ikusi biku, eta beste barik, asteburu aprobetxau, ederra datorreta, bidaguenak deskantzau, bi arrastabenak egurremon, eta beste hori, izan untxa. Venga, gero arte! Orgasmoa, orgasmoa, orgasmoa. Gauari erronka egitea, hotzaren testigu, beharrezko zaiotzea, sentimenak sufritu. Beluma batek idatzi zuen, xaminak gaindituz, etzazu atzera begiratu, itzalak irentsiko zaitu. Gauari erronka egitean, hotzaren testigu, beharrezkotzea diotzea, sentimenak sufrituz. Behin
batek idatzi zuen samina gaindituz, etzazu atzera begiratu, itzalak irentsiko zaitu. Gurea zen bizia, bizia irria, gurea paradisua, itxua kaldua, noiz baitez manduko alnaiz, ari naiz, hasi naiz, amiltegian onote den, ikusten saiatzen. Gurea zen bizia, bizia irria, gurea paradisua. Noiz baitez manduko alnaiz, ari naiz, hasi naiz, amiltegian onote den, ikusten saiatzen, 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 saiatzen. Ja, asteburureko prebizio badekogu, eta horrantza jarraitu bikogu. Eta esan dugu, gonbidatu bat badagoela hemen gure artien, gure talde txiki honetara batu dan Igor Galartza. Aupa dan hori. Aupa Igor. Arratzaldeon. Aste honetan estrenu da, zure horri zuri. Eta elkarrizketi azteko galdera sakon bat. Zelan ba, holako tarte bat ekarri guri izin duzule gure artera. Latza, Bai, horri zuri asko ez dut ikusi hemen, Hemen betetzen hasi zari behin da, nio. Ez, eginaen berba, barkasegaz, hasi zan luzela hurrien eta eitien, eta, zauzten, Igor, bertso saio bat eiteko ikusten za, ez da gizer, da kurioso irudiaten, porque nik beti ETV-en da entzun izen dute saior zukia da, honek espertuek eta aztitzak eta zena, bueno, ekarri egun izorretara, ekarri egun bintzate Durangaldeko zera eta beste ikutu bat emota. Azkenien babitu, helduei da gaztiei izorretako bertzola izek edo pasaudien bertzola izek eta esetzeko aukeri emoten dau, Durangaldien entzundako bertzo saio epe bai, eta behitu, jendie entretenintzen bada, erto baino beto. Bai, ganera iso horretan, bertzu beti ukinu presente. Hombre. Honako herri baten dantza taldi eta espatantza bakarrik ez. Kultura arluen beste gauza eta etorrera asko. Ilustre asko da bili jortatik, Hombre, jakituriz hemen biztan egoten da. Eta, bueno, esan dozu ez, bizkat bertoko ingurure enfoka gure osule. Eta hori, ez historiz jebe ongo da pizkat bertako engan, ez? Bai, atzo entzula alizen gendun Txo Alberdin inguruko, historia edo, erdi biografia moduko bat, eta, pentsa dut bertsoai historiko izan dela izorretan dako, da bertsoai itzan dako orokorrien, Durangaldeko txapelduna izenik eta holan, eta urrengo saioetan bekarriko doguz, ez? Ezagutzen doguzan, Kristina Mardaz, edo Justo Alberdi, edo... Eta, urrengorako ez dut esango zer ekarrikoten, baina elkarrezketa, mainguru interesante bat proposatu gure dut. Mainguru te guzti orduen. Hombre, mainguru, mesa erredonda zetan dara hemen karratu egin da oin, baina asin gara. Mai bibil txikitik asitxe, sekulako maikadi hemen. Nasaitxu hau, baina hemen kable asko, mikrofona asko ikusten da, eta laster betetan da. Hombre, horri zurizi dakarrik ez da beteko hemen. Eta, bertzuen inguruen izango da tarte hori, esan duzu moduen, bertakoen ganien. Eta galdera bat eukin jo buruen pentsatu, baina astu intzate bera,
Betxu zer dan, Nipe esan duzu horri zurik itxik zule, baina Bai. nahi idatzi kasu askorik ez dutze gutien gukamen. Bueno, gure bazu esplikako txuzat nundi atorren horri zurize. Azken nien espliketa bote, atzo esplikamene ban. Horri zurize azken nien idazle baten dako da SS-etik aztie da bertzolari zebe holan azten da. Emoteotze ideia bat eta horri zuri bat emoten dutzi eta horri zuri horren ganien idatzi, ez? Eta gero entzuten dauenak berez irakurriken dauela eta kuriosu da, metaforiko bada, eta egizia jarri nintzela ETV nintzen dazen esperto horren moduen, baina, lizentzia hori hartu neban, bintzet. Eta, beste ideiarik edo galdera ibako zuen, men eske maika digauz eta Igor gubizoko agarri gauz berbaiten, ez dakit, lotzaten da, jentia. Nik eske konfesan got da, ondino Igor ez dut entzun, zure saioa, baina, gero eta gogeiz daudeket, zuen entzunde eta honek entzunde, gero eta gogeiz dau piztu doztez, eta entzungot. Baina ez da galderarik. Saio nahi patenean gauza bat, Izorretan saio dauela. Nigatu nintzen ekainan 19 arte, baina 20 saio da Izorretan. Bai. Plazaratu kantoratute, prepalagunegaz, batera. Batzurdik be, hartu eta ez dugu SBS aurreatuko igual, ez? Ba, espada. Bueno, laizia erratia ez da urrin egongo. Hori esan gertu biliko gara. Bai, plazio eta laizia erratia ez da bate bestin gandiko irrinez. Eta bate daki, zer suertableken, gu beti gara horri zurizek eukiten daguz, batzutan hori besta goten, baina improvisazio asko guztien jago, eta guztegu bai bertzue eta bai irratize eta esan duzu moden, idazliek eta improvisauen biduzu, zeretik eta biozu dana. Hemen improvisadore honak dauz, Bai, zupentzen duzu baitz. Bai, gaur ikusi dana haki bai. Bueno, maneketan gara deko uneaz, ez da? Saiatzen gara. Bueno, eta ez dakipa, zuzer gehiago aporta honi. Zuzer gehiago aporta? Ez dakit, guztoko jaten eikie holan, zabalkunde bat, jentie pres bat hau bidazteko laizia irratire edo, gustoko bertzolariren bat, edo bertzoaldiren bat akortan dana Izorretan kanta usana edo, idatzi izela tranquil, eta saiatuko gara batzen. Oso ondo. Orduen, Bizkai irratian zorion agurrak eta ikina izan estilora gurutik, kolako zozer, ez? Gure edo zin lagunei familikori dediko guretzezle bertzoaldi bat, ipini guaz kontaktuen, eta Igor egongo da bitartekari. Onartzen dira maitasun bertzuek. Maitasun bertzuek, bai. Ez, batemate bertzu idatzi bat, o, audizo bitartez bialtzen bosku bertzu ebe. Bueno, izeleke beste plazetan ezin bada, bintzet uinetan edo internet bidez gabiz, baina irrati jen beste aldien entzunalko dina. Han metaforiko agertu da. Bai, improvisaguren azinaz eta azkenien betu. Ederto, bai, hori da. Bueno, izango da orduen espliko zu moduen horri zurize. Zenbat ero edo espero da? Ile beti hemen. Ile hemen. Bai. Ondo dago, ez? Suabe. Gogo gehiago sartzen da. Karo, azte bi luze laburrien, azte bi horri zurize, azte bi luze laburrien, dala jungo gara txandakatzen. Eta, bintzete, hoxe, bertzue zaitxela astu Izorretan. Hori da, bertzue bizi daigun Izorretan, eta zelan, ez? Laizia erratian bertan bebai. Horretako sortu zelako, hemen herrizeri erakusteko herrizendeko guzen gauza honak. Txarrapen, no se peinen esaten duz, beste era batzuetan. Zaten duz. Eta, egun aurrera gupe, ipin musika pixka bat, eta laster gatoz. Song to say what you done. I told you about all those fears and the way they did run. You sure must be strong, and you feel like an ocean made warm by the sun. When I was just 9 years old, I swear that I dreamt your face on a football field and a kiss that I kept under my vest.
this'll be a simple song to say what you done. I told you about all those fears and the way they did run. You sure must be strong when you feel like an ocean being warmed by the sun. Remember walking a mile to your house, a glow in the dark. I made a family play for your heart, and the axe struck a spark. You wore a charm and a chain that I stole, especial for you. Love's such a delicate thing that we do with nothing to prove, which I never knew. Eta bagatoz bueltan, eta aspaldi baten entzun ez dugun tartiaz ganera. Uste dut, astitxo batzu pasau diela ranking show, gure artien ez deko gule, Eta... Pare bat pira indosuz, ez da? Bete bi errasko eta ezin danera llegau, beti mazetan moduen. Eta, bueno, bakizu zelan ranking show, azte tordena zenetan, nire saio preparetan dutenetan, ekarten dutaz, ranking batzuk. Eta, bueno, azken aldezen, autibilinaz, eta gaur ranking bibarik bat ekarriat. Oso ondo da, bandera. Bueno. Ez que gaur bilena, zein topako eta, billo. Bat eta ona bata? Bakar, Niko, hori da, zundue, Holanda. maminek merezi dauela. Eta ez dakiz eran topa una ben, kasualidades, eta ekarriot, bilduma berezi zen ranking bat. Osea, gaur egun mundu honetako edozein herriko iritxar edo biztanlek, dauen kolekzioa. Bai? Eta ganea topa marra pare agertu jaten zen, hau ranking zeurako da... Ona. Bierra berez, egin jogurten jaten. Eta, hasiko gara. Ze bilduma, edo pizkata antza hartzen juzat jesi hanten be. Da, silborreko pelusiakin eneiko bilduma bat. Kuriosu da, Etu, ze puntutera aiego algaren. Dudiedekot, persona bakotxan arabera, ia pelusila hori diferenti izten den. Bai, ez da. Claro. Segun ze kamiseta, Según ze kamiseta, telasko edan. Zertzi edan, kamiseti edan. Algodoie. Eta hau berau, Graham Barker, eske izena pez, lako egiz, australiarra bera. Saben, Parker. egun baten ezaben, venga, hasiko naz nire silborreko pelusiak kolosinetan. Beriek. Beriek bakarrik. Beste inorak ez. Bueno, ez dakit berak beriek. Ja. Planteo biko lauko, Dekoz potetxo ezberdinetan, dekoz, 30 urtien zier, ekin jozen, pelusiak. Eguneroko pelusille. Ez dakit, azti hemen. Egunero hartzaen pelotita batein, detak gorde etiketa da guzti. Hain detaiera ez dut irakurri gure. Estomago bide horretarako, Estomago bide horretarako. Bueno, kontos, igual norberen naizena, igual arek usinutan, Hori abeste kolekzio. Ja ba, igual geroko da hor propiedades, da rusine eta kolori testurie, da ondo analiziute. Vale, bai. Eta bueno. Ez da gonzer esan horri. Originala. Bai, aurrera dugu. Originala bada, baina... Hori lehenengo izena, eta bigarren bat badeku. Eta da, muñeka gigantiak edo muñeka erraldoien bilduma. Bai? Eta Bob Gibsonek jaben, eta dekoz, 240 neskatila bere etxien sartute. Danak neskatillak? Danak neskatillak. Wow. Eta bere emaztie. Ganera, berak holan definitzen dau. Bizidie, berez, 242 persona etxe baten, baina 240 die panpeina erraldoiek edo esan dagoen. Horrek zan egin da, lauko grupotan sepaetako eta... Oine, postoetan... Ustot, horrek dekizela antigorputzek ja... Eurengan. Lendik. Nadie convivientos. Baina niri etxetea pape argi gatu. Emazti benetazko da, ala beste papin bada. Ez, benetazko da. Vale. Eta ados dago horregaz. Bai, antzagan ez baiz, etxe bardinen bizida beste 240 kilimo. Nien asko bere etxera. Ta panpini silborretan bez pelusil urte denakia. Bueno, igual gure laixiarko gure teknikari ez, gure talde txu igual bielubirko korresponsalen batara, bertara.
Ez dakit nungo dan, claro. investigazio. Ondo. Bueno, simaz horretan itxiku. Bai, Ze asko dau, ondino asko dau. Eta, hau da beste bat, ez molestau letreruen bilduma. Osa, no molestar. Hainbat aldez ikusiko gendune. Bai, hoteletan eta Hoteletakoek. Bai. Ja. Da Gianfrancois Bernetti, joan asko bideiatu idau, eta joan da hoteliko hotel, horrek karteltxuek. Lapurtzen. Gustaiate Ja. entrenazio, Gianfrancois. François. Are, Frankoiz de etxena. Ez que, badakizu, hizkuntza asko ez da usatu minetan. Alantzi da, bakizera honakorik ez da llegau, momentuz. Ez, que no. Da zenba kartel, ero, bai, badakizu? Bai, eta ganea, ez que zenbakize da biribile. 11.000, 111. Joder. Bat. Da hor planta usan. Claro, Claro, es ya que está. bat bi ja molesta bileban. Horre, vale, ondo. Jo, zenbaki biribile, Jo, hainbeste hoteletan egon da, Zuen. 11.000 hoteletan egon da. hainbat Ja. sueldo, Bakotxien asko hartos. Hainbat Ja. jornaldo gizor, Hortan los hotel baten danak. Diferentiak izango dira, ez danak orden. Karo, Ah, bai, karo. bai. Bueno, segun Ibiz Nundik atarauten ez Lagunei dut baina eskatut eta interneten bai. begitzen Bai. bazue, seguro hartuko ala bera argazkizea, horre, atzien... Booking Bai. certificado. 11.000, 11. Gianfrancois. Gianfrancois ipinit ja interneten agertuko da. Booking certificado Gianfrancois. Da, horrez gain be, egonda beste pertsona bat antza asko bidaiatu dauena, eta herri askotan egondana, eta honek koleksiona dauz barrako jaboiek. Edo, horrek egoten dinak... Tximbolakoek eta... Tximbolakoek, Bai. baina beste jaboiek. Hoteletan begoten diola Bueno, pastilla ez tximela. tximela. gelak ez Pastilla, bai, egoten bai. die, pastilla moduen be bai. Ah. Bai. Horre barratxuetan egoten dienak, olakuek koleksionetik okurri jako noni. Eta Hori aurresti da. Aurrezti izango da, ez dakit. Bai. Baina Karol, hau esan, Buah. Buah Hans, zozen, esan diarren. Bakizu zema jaoitxo deko zan. 5.000 gitxi gora bera. Uste hola gehiago diela, baina ez tala llegau dana kontetara. Orduan ez da inbeste Ai, dutxetan. Dutxau gitxingo, baina... Baina... Ondo. Bingen nun erosten dozuz, 5.000 jaboi, ganeo, pastillakoek, zujuen zein ultramarinos edo denda handi edo gursunena, eta topetan zuzen jaboiek ez diolakoek, Tximbo, egoten bada, Lagarto, la toja. Bueno, baina normalien beste tipo bateko izin die. Etxatzu asko gustau, isildu inzaria. Baina... Txakorre hon gara. Bai, 5. Bilduma beba dau, eta hau Jens Berbekek ineiko bildumie da, eta honek kolesinten dauz tostadorak. Oso ondo. Lakuek, etxean dizek dekiez, ez da? Ni Ez etxean. dakit zela Hori danak etxean sartzeko. Bai, Koleksiona hori horako da. gauzak. Ja. Ez da ja txarra, jun komunera eta tostau. Pa. Hori, edo zein leguten. Coño, Ba, honek, hori tostado euro. Atak, edo zein eskinatan. Claro. Honek telebizioen beltan bet tostadora deko zipin nintzen. Claro. Ez que nun sartu dira. Cuadro Joder. parik, bat tostadora. Pelikula ikusten zabilen bitartien tostetako. Eta dekoz, osea, 600 modelo ezberdineko kolekzio deko, osea, 600 Ai, ama. ezberdin tostadorak, osea, hainbeste modelo egotie be. Claro. Ospero. Baina ner... Badiru ebe sobran, Tajada bintzako, eroiruntzako, launtzako, desberdine dauz. Karo, mundu osoko gizengo dira. Ez dakit, hori ja ez da dupin nintzen. Ja, baina 600. 600, bai, 600... Txinuek espadi danak. Urte ezberdinetako ekin jokatuko da, igual, edo... Ja. Bai ba, buko dauz epoka ezberdinetakoek. Favor 2000, favor 3000. Hori da, Ah. hori da. Ja. Holan txik. Alfa, ez, alfa gesteko. Beta, Beta. Alfa gesteko tostadorarik. Ez dakit. Alfa pai. Zan da, jata. Jata, elektrodomestikos. Bai. Are guko dabe. Matizine maki. Seguro. Eta tostadorak kolekzio diez gain, hemen beste pertsona isen celebredun batek, Mafred S. ez dakiz zerran. Mafre? Rostein, Mafre llege izena? tipo sakona, bera. Mafre. Mafre. Manfred, esan dut ba. Mafre. Jesus, hain gatxa beste izen ba. Gorantzi bat, Eta honek- gorantziak Mafreri, berrizko Mafreri, lagune dina, eta... Honek Bai, antza, bai. lepuen askure asko egiten dau. Eta kolezina doz, horre, bastoitxuk egoten dienak Bai. lepu Oh. asko. Ona. Hori ona, Jo, hori bai dela ona edo zein eskinatan, ba, holako Ja. bat ukillo. Ez dien zerra. Horrak burukoek bai. Bueno, Oh, burukoek.
Bai, eske, dozin eskinetan eukitxe ondo dago, baina 675 dekoz, bere Eskina kolezioen. asko deko. Eskina asko deko txina. Larrei. Gela guztietan euko dauz gitxien, asko. Amarra mau. Bere parejien dako, alako izango da. Asko, eta honepe, 71 herrialde bizitatu dauz, bastoiek topaguran, Jo, asko dio. Joder. eta, bueno, kolezio bitxixe, politxe bera. No, personak honetara dediketan diero, zer, bestela, hainbeste herrialdetara joen da horren Beti bileta. egon da kolekzionista, ez dakit, ondo ikusi modu, kolekzionista, beti dago baten bat, gertuen igual, batek txamponak. Bai, ba. Bai, baina fiketan basa, moneda por si acaso, Mexikon peso batekuek. Horre ja 5 zentimo di bakarrik. Ez da desgordetzen 500 Hombre, ez da inerreza izeten olako kolekzioneti, Bileti, pero gente gitxe kolekzionetan dauz. Txampona pai, baina biletiek. Efectivamente. Ja. Dekenak kolekzionako dauz. Ba. Eta zer esaten meguña, aztu jate? Bai, betxo. Hau ja oindatorena itzela. Momentu itzela. Lehen esan dugu silborretako pelusillak kolekzionetan, baina honen nahia da artista utzen zena edo igertzen jako. Da, enjau bilduma bat, toketan jako nien bitozkolak ebaitie, bitozkolak kolekzionetan hasi da. Ondo. Bai. Eta Richard Gibson handize. Makina, ez dakizeran okurri batzun, egun baten esatia. Ez que Richard Gibson ditu izan, Nik sortuiko materizela da, bilduma temiotonena. Eta honepe tarrotxuekan iruditzea ikusi eta oso kuriosu da, eta nabote ditan hor bere esale pipasala diela, baina ez die. Baina, joz. Horrek urtiekase formak eta aldatengo di, ez da? Ez dakit. Ondo gordetauko dauz, albazio eta... Claro, humedad, arroz pizka de fondo en humedad que estés en Hoxe. Bidama deneko dauz, eta segidu bien aurrera, zeia jentie palagetan bedan hasi da. Eta beste bat hemen antza tipu arotza san, eta okurru izakon untzien bilduma aten bidauela. Ondo. Bai. Untza ezberdineta dauz asko. Hori da, baina, claro. Luzer ezberdinetakoek. Hori da, ez? Untzie, claro, zu karpintxero, iltxemasa, hotzera izan iltxemasa, untzien normalien danak estiloko iziten die. Neurrizia aldatzen dau. Baina honen neurrizia ez gain, topa dauz, 3.000 untze mota ezberdineko kolezio deko, kolezio untze bat, bakotxeko. Bai ba. Betxu, zele esaten dena, arotzerizek ezer dekon, hain gauza simple ikusten dagune, zenbat untze. Seguru parrandazteko untzi ez dauela rekolekzionoko horrek. Hainbeste izango bazien, honez gero... Nioz, barru egon dugu hortutuko esan ze. Kalkulau ze zuek zenbat untze hartu duzu esan? Bizitzan? Ba, 3.000 baino gehiago. Horrek itxi di. 3.000 baino gehiago. Ez dakit, nik ekiz esango. Zuke, inkontable. Alfa. Alfa beta. Bako txapentzau izela gure dauna. Zenbaki zeinak. Nik nire ustez gitxi, baina bueno. Aukeran gitxi ez ban. Bai, baina kasu honetan eskabiz nik biziko untzietaz berbaiten. Vale, bueno. Untzietaz. Hemen bildumak gure ranking honetan, bildumak ekarri guz honetara. Eta bi faltaiakuz. Eta hau politi dute, berak Mark McKinley. Kanta bat. Berak eneko kolekzioa da. Eta da, berba iten daben erlojoen bilduma bat. Berba iten daben? Berba. Horretako bai bida. Ez da balizo kukuek. Ez da balizo. Berba iten daben... Ja. Kriston dirutzi doi horra. Ja. Hainbeste dekoz, ez da zela kontauz, ez da numerorik ipinen, ez da kibu zema dekoz. Baina, ikusten da hor bere txeko gela bateko hormie, eta horrei dana iutzek entzen aztenan egunien, de dios. Dana deko, Zati baterako bintze badeko tipuek. Baina, berba jotzez ez entzuten. Alarmie batek iguel zazpirek eta berrogo eta bizen deko, eta beste berrogo eta lauen, da... Bueno, batek esan, zazpirek eta berrogo eta bi. Ez, Hizkuntza ezberdinetan, karo. Bata beste ez diskutitzen da. Ba, igual bai. De igualdeko Mexikoko hizkuntzan da Mexikoko orduaz. Karo. Jokatu alda horrez, bai? Aldauz hartu munduko leku guztietako ordu... Hori bursan eta itzen da bia, ez da? Ja, eso repillo bat erloju jarritzen. Claro, jakiteko, nos movidu bidan zer.
Bai, Mark McKinley handizek. Hori inan lau gure badau. Makina. Eta azkena, ni celebri dut jate, tipuena, eske pena bat, irratiz argazkizek ezin daikizela ikusi, baina dotori da, habitazinotxu bat, bainera handi bat erdi zen, eta lau hormetan zier, dana atetxuek. Gomazkoek? Gomazko atetxuen bilduma bat. Ai, ama. Eta esan bide da, Carlot Lee, dala bera, bilduma hori dekona. Lee, ondo pronuntzia bat. Txinue. Eta esan bide da bai, egin errekorra dala. Eta bestiek ez? Bestiek, ez da bipinen izan, egin errekorra. Baina hau bai. Hau, egin errekorra. Egin errekorra, Gomazko Eta albo zue, ipini bak izuetanako zue hau isiltzeile bat eskuetan. Txapabokaz dalako mobil hori. Eta begitu, politxizena eskerretatu izena, bainera bat erditzen, oza, ganera olako baino gelaik ez dut uste inoke txindekonik, itzela bera, gure estudizu baino handiz jaue. Ia, Ander, zer epini bio Google-en ero topetako. Zer handako izena, esan du? Carlot Lee. Carlot. Bai, Carlot Lee. Eta deko berak, atetxuen bildumia. Carlot Lee. Bai, eta da... Lee zan ez na L-I edo L-E... Inventa, bai. L-E... Robert Dax, a ver. Hor da, ikusi leke. Gero sarietan igual, banatu leke. Haupa, Carlot. Hemen beste argazki bat toko dute bai. Charlotte. Charlotte, ez Carlot. Holandeko eskorretan. Ander, hauste. Carlot, nik. Charlotte, Ia zia, zimakinan tipo bat. Ja. Horre, batxi kristot batxatxu da, Charlotte. Kriston estanteriak eta bertan danak. Ai, ama. Itzela. Dios pilo bat. Itzela, exagera. Zenbat atxetxo. Eta atxetxo. Zenbat koakoa. Zenbat patxa die. Izango zan polite berari deitu. Eta San Migueletan antolatu atetxuen lasterketa bat zalitik. Zein llegau lehenengo. Horren beste dia? Horren beste dia? Bai, hemen batzuk ikusiko die bakarrik. Ala nipikin dago, 5.600 dago. Mota baina askotarik. beste danak agartzen, ez, imposible. Ez. Danetariko dauz, Gero danak horrek gordetzeko. Kolore diferentitako, Astronauti, bat... Marinela beba da, hau. Variedade apur bat, hor zenbaki horretan normal izango. Bai, danak iguala balitxik. Horrein leike, buscando a Wally partikularra. Te digo. Bat bakero beba da. Eta horri txizet jutanok mobi eskuetan intriga dute. Eta hau izen da. Ranking show, ez dakik guzti batzuen. Itzela izen da. Asko. Asko guzti jau. Ez dakit, celebre girutu jatez. Bai, guztiz. Celebre ez logo. Batzuk personal hauek guztatzu baino. Kuriosuek da, bai. Kuriosu da, napai. Eta, bueno, guztu baiatzue. Etorriko da bueltan beste baten. Espero dugu ez tekela in Lucy izenia itxarun aldize. Alan espero da Wander. Eta, laster gatoz entzun dugun musika buru bat. Aulki huts bat dago sukaldeko izkina hortan aspalditik inork ez du bota nahi ez da bertan eseri ere. Gustu zen Elizako bosgarren lerroko lehen eserlekua taia ez du inork
nolabait, nolabait, nolabait. Ta zenbat okupatu dezakeen ez dagoen zerbaitek. Hutsune batek irensten gaitu, ekaitzik handienak bailitza. Ta gaur gure txikitik, gure izanetik, ta ezinetik, ardezagun atxeden aurki utxetan. Arditzagun aurki utxak, ta zor dezagun aurki joko bat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Arditzagun aurki utxak, ta zor dezagun aurki joko bat bihurtzeko zuen utxuneak bizindar. Eta gube bagoi aurrerantza, astiro. Eta uste dut hemen asteburu honetan, zozer egongo dela ikusteko plazan. Bai, bizer, zazpiretan egongo da plazan Idoian kontzertue, oin entzun dozue Idoian abestia, aulki jokoa. Eta hori bihar egongo dela kontzertue Idoiana, eta gure badozu etorri, hori. Plazara gertu. Gonbidat eta zauzie Hori da. plazara etorten. Orduen martitzen nire entzuten basa bizie, fastidizau. Berandu. Etzari esaso esai gau. Eta, esan dugu, teknologia barrizek heldu diela Laixiar irratira. Bai, heldu die, bai. Eta... Nun zauz maitane. Hori da, no? Nun zauz? Ni, amen, oin urten naz, Laixiar irratian bulegotik, eta plazara etorri naz. Eta hemen jente asko dau. Ez dakit, uste dut, zozer respatzen da bizela. Zozer respatzen zabizie plazan, edo zertan zabizie. Ya te digo, hemen zuzenien plazia. Hemen larraitz dau, ugaz? Ospatu eze bez, gaur estin urte egune dala. Aupa! Estin urte egune dala, eta atertu dau, eta mentxe gauz, etxera joan ezinik. Da igual, estiri zorizona kantauko tziauz. Hori da, merezia moduen zorizonak ez diri. Kantako txiu. Ala eure kantau itxie. A ber, berak entzuteko, a ber. Zorionak zuri, zorionak beti, zorionak esti, zorionak beti. Hapa esti, zorizonak emela izierratik. Zema jauzi die? Zorizona kantauko tzeuz, zuzenien lehenengoko aldiz izorretako plazan, Zuzen zara lelena. Zema jauzi die, esti? Zema jauzi die? Ez tozku entzuten. Lan zoizio ospakuzunien, ez da? Zer zer entzuten du eurena. Bai, plazan beti ondo, Igerten da komunikazio ez dagoela arrez, ez kauzoso urri, baina... Igual hemen nonok berbaiteko guedeko. Gatoz galdera bat egiten zuei. Igual danon ardien aldo zue erabaki.
Asuntu da, gaur, zintzo gara mintzo grabio gule. Eta... Urbilu mikrofonue. Maitane! Ia. Muitane! Mikrofonu. Oin bai? Bai. Vale. Urbilu mikrofonue. Kontua da, baitu, ona udan heldu da, bai. Udane? Kontua da, grabio gule oin, zintzo gara mintzo bat. Orduen igual, danon artien erabakitzen badugu gai bat. Eta oin gu ez barrure berbaiten. Non organimetan bada, etorri, bestela guk egin gogu. Baina ze gai aldu joarratu gaur. Badeko zue ideiik? Urte betetzeak. Beste ere bat, igual maiak badeko ideiarik. Hori eso. Maitane sakona. Maia. Oso filosofikua. Zer aldu komentau gaur, Maia, zure ustez? Ez dakit. Hori be oso tema importantia. Ez jakin desune, gauza, latza. Gordine. Ez dakit. Igual, amatxok lagunduko txu. Edo aitatxok bestela. Bai. Ia ber, udanek badeko ideiarik. Horregun txarra, Busti zailez ja, burba, Ez dakit, lasterro porrak datoz behai, eta ja lasterre altzeko da bez behai jurgarako baduek edo esan zaten da. Ojalá. Baduek. Ojalá. Olako jurgarako altzetan da bienerako, aber zer antolatu alda, nolako zezen bat. Baina emon buelta batzuk horri. Bai? Ingo horren inguruen? Ala antoko da, udanek esana, guk... Udanek esana, esan dabe? Ala beri. Bai? Maiak dine bai, eta ber? Bai. Oso ondo hori jakitie. Oporru zeine, komenta dabe mendikue bai. Oporru zeine, bai. Maitanek plazatik... Oporru zeine, gehi juergau zeine. Juergau zeine. Opor juergau zeine. Opor juerga. Opor juergak. Jesus. Txosnak bai ez, bueltauko die, bai ez. Dios, zema gai jorratu bihuz ba. Igual gai zabal bat aldo goen. Juergau zeine, oporru zeine, eta txosnak bai ez. Usainak. Venga. Engo hori? Hiru galdera badeko guz. Engo hori? Hori engo, venga, ba. Ja, etorri zenke gure zunien. Zerrik asko. Da mate gure badau, datorrela gu, ana? Agur! Ana jabarrure, ekipo? Bai. Gure medizio ekipinio guz martxan gaurko honetan, eta plazatik zuzenien eurek karriozko ez. Gure zintzo gara mintzorako gure hiru galderak. Niri astu jatezun ezkero, baina... Etorriako. Bueltau da. Txalo bat, Txalo bat, itzela. Gure lehenko korrespontzala. Bai. Plazatik zuzenien entzuneko berbak, eta guri pinezko elana, honezkero. Zintzo gara mintzon. Eta zein izin da lehenko galderia? Hiru egon die bai. Useine zeo zer. Oporru zeine, juerga useine, eta txosnak bai, edo ez. Oporru zeine. Venga, no gure dago horri zurize buzten hasi. Hori. Ondo karritxe. Ia, oporru zeine nik itxi, Nik aspaldi zen ez tekote zerriteko. Oporru zeine nik oporra useine martxotieket. Karreri martxoen atran eban. Eta... eskerrik asko ez dakit. Lan ona, mutil. Lan ona ez, ez da esango notie, baina aproba behin nintzen, bai. Baitxia egun lan. Eta, ze esango dugu oporretatik, ba. Pixkat, ez da kapitaliste pixkate oporren kontu hori? Ba, lartxo, ez? Bai, ez da. Bai, pixka bai. Oporrak eta... Premize moduen hartzen du. Bai, ez? Oporra denbora libre gratis izemiko sana, hartzen dugu, horre, lan egin ez dugun egun horrek hartzen dugu oporraldi moduen. Baina, alan danarren zelako ondo etorten dien, ez da? Hori egize da. Bai. Zelako ondo etorten dien, horre, urte guztize lanin ibili. Etorten die udagarizek, denbora honak, eta oporrak. Bai gero, da oporretan planak. Badeko ze planik zuek? Nik bapes. Aurten bapes, hon niño. Ni guen momentuz... Sobre la marcha. Osea, laizia erratizen ikusten da... Estudioen sartute, berrebe gule udie. Ikusten da, hori da, ez dakit. Udabaltza datorrela aurretik, normalien honako gai baten espero naben, Asturias. Baina sarritzen juten gara urriña, uda maiera horretan egongo da, bai,
Leixiarren jaixe. Da, ala juten gara, kanpinen urtero juten izen gara. Claro. Igez, Kofraitako hainbeste urtean loiten egon da gero maiztegire bajatu behar. Egulazioatik. Oin dala bi urte izen zan hori, baina ez da? Eta igez ezin izan ospatu, esan ospatu, goizen. eta esan bida, denbora hona jabala. Bai. Eta gu Leixiarren egon ginen. Eju. Kal unisono. Bai. Ja, Twin Melody. Bai, teknikoek ez esto zentzen, baina Twin Melody aipatu da hor. Eta, bueno, izenleke plan bat, uda honetarako, ez dakigu zelan egongoan lege dize, be? Ez, kuriosu izango da. Horregaitik be, ez dugu zeiten planak, ez dakigu zer paseko dan. Gogoratu egun igezko udiezelako izen zan. Igezko udia pandemian izen zan, eta hasieran bai, pixkatko free, baina ustalen aia gauzan maskara derrigortzen asunto hori. Bai, baina gero esan egon beste aparteko neurririk, maskarie. Edo eskendu zen hartu. Hori zen. Itxiera perimetralik, ez inungo ordutegirik. Ordutegizik eta bez. Ez, baina... Ba, ointxe gauzen antzera, ez? Ba, baina... Iriko jaizek ezin egon, adibidez. Eta ezin egon. San Miguelak bez. Azken nego parrandi huele... Zagarrotegi bez. Ja. Zagarrotegira joen ginen, igaz. Azkeneko juerkaro, azkena izan zagarrotegi zen. Laixarriteko listu gara. Ba, genek izan zetorren, Enviada especial deko guz, eta behin txinara juntzan behin, bat eta... Esan zaben, hane virus bat dau. Baina aprobetxo enbio. Ja, martxoak amauz baina harin hau, martxoak amauz orduko, zagarrotegire da lan egin dut. Bai. Da ondo inge. Arraboteko moduen, horreko azte guren, zagarrotegi zen egon zitxilako. Itzelak zarie. Oporren arie, zein izango litzeke zuen oporri idealena, o... Viaje idealena. Furgoneta bategaz, Esto? Viaje idealak, bintzete 3 urte irongo bezan, hori bai. Ondo. Vale. Opor nuze. Hortik gaurrera, ja, ez dakit zer, baina. Bintzet... Baina hori oporraiek izango litzeke zala bizitzia. Ez dakit, deitu gurzu moden, baina alde egin apurtze bat. Igual planifikau barik, ez da? Bizkate, lo que surja. Bai. Ezuk ez azule hartu furgoneti eta joen. Igual hemen hau, baina oporretan. Nuen oporretan etxe inguruen baino eta. Ja, ba. Claro. Beste zo dinozua. Borri idealak. Niriek. Ba, ez dakit lan ideal moduen, baina beti gure izin dutena da, esaten da, cruzar el charco esaten dana. Da, Amerikita da, joen. Dan, bueno, ez dakit, Texas edo lako leku batera joen. Amerikita, estatu batuetara buruzuzok. Benjuenezkero ara. USA. Benjuenezkero ara, seguz ikusi, leku biziketi eta holan, bueno, politxe da, bai. Ez etzigene izaten, baina ez toztein beste deitzen, baina horre goten da Tejano Music Day Festival edo hor. Tex-Mex Music. Tex-Mex, baina egoten da urtero, kristonako egun guztiko ekitaldize, eta guztako eten behin, bada penik kapela bat buruen da, egoti, da hori beti oporrekaz hori lotzen dute, Eta bai, ukenegaz edo petite beurrin ez da biliko. Alba da, jungo gara, gero... Hombre, peinara junezkero hori bakarrik ez, ja pixan mobi dute ikusi zer den, ez? Ameriketa, esan da, Ameriketara joniku hemen parindiek eta, Amerika, handize, Euskal Herri zer da, zibiz bat da. Bueno, hori zingo zan. Kuriosu zingo litzeke. Ondo. Ez etu zer da, benan. Esan deko izena esan duzu horrek festivalak, el Tomorrowland del Tex-Mex, ez da? Tex-Mex. Kostoia da esatien. Tomorrowland. Tex-Mex. Vale. Esan dugu izena? Tejano Music Festival. Tejano Music Festival. Ondo. Tomorrowland Tejanoa. Hori da. Estamos trabajando en ello. Hori ben, nondik etorri zan. Entonazio horretik, oporro dialenak izan litzeke ez Mexikon. Betxo. Bai, Pacífico, no, lakon bat. Asos. Esan da, Oaxaca, no... Olako lekuren baten. Egon nintzen, Jalisco gurzuzu joan. Jalisco, sí. Adibidez. La Conga. Jalisco. Adibidez. Bai. Erra izango nitzeke hori. Ondo. Barriro. Bai. O Latinoamerika, bai.
Niko intxe momentu, ez dakit, baina igual bai Latinoamerikari gustako jaten. Gustako jaten. Bestela, ala izan igual holan ez dakit, Indiara be gustako jaten juetia. India. Indian komplikau da, baina, Bai. Baina lagun bategaz beti holan, ez dakit, DBH gara izen da holan, beti bite ginen hor India bera. Niri Tailandia gehiago. Bai, holako, ez dakit. Bai. Piskat a descubrir. Bai, hori bai. Bai, argasi kamaragaz eta... Tailanda oso exotiko, Tailandia. Tailandia. Oso. Bai. Exotiko. Enasaino jo, ondino. Eunen baten. Kontuz. Tomorrowland. Bebaien gona ben, estatu batuetako zelan dau, la Ruta 66. Ruta 66, hori bebaien gona ben. Motorrien. El Gran Cañón ta. Adibidez. Bai. Oso guai. Asuntu da kilometro asko diela, Ja, pilo bat. Eikiarren egin juzu, baina, ondo horreztute kumiko. Bai. Hor bai, 3 urte biko dela, kasi. Gasoline merkeo, baina, ostra, kontuz kubidao. Bai. Baina gisa, mitiko da Ruta 66. Bai, oso mitiko. Bai. Nintzen Los Angelesen pasan urtien, eta galdetu gainoen haber pizkata egiteko Los Angelesetik esan da Las Vegasera edo lo que sea. Eta, Gran Cañonera gure gainon puen, baina kotxi alkiletako arazuek, gero esan pizkata adine, gero dirue, dana arazuek eta azkenien ez ebes. Alkola gota bat. Denbora bierda. Bai. Eta azkenien ez ebes. Ni etxan enbiot. Bertan egon da, ilusio esan, ez Los Angelesera jo ninen. Osa, zen du lortu azkenien Las Vegasera jutia. Ez azkenien lortu. Kuriosu izango litzek. Baina, bai. Itxela. Eta, ez da galdera bat bakarrik izan, eta toto deitzen zabiz niri. Zaki, ze motibo gaiek. Hor da unide telefono. Ez, bera niri. Ez du ikutu telefonu eta. Ai, bueno, niñan. Zebez, deik egon da. Bueno, aklarego asuntu, Eta hori juerga, ez da? Hori ba. Claro. Lehen urten da pixeate gaize, eta ikusten dugu da, oporra, baina, karo. Oporrak, oin arte egoten dien data horretan, beti egoten dien jaisek eta juergak eta. Oin urte betien ez da gulakorik ikusi, baina. Badakigu nungo jaixe dien honenak, baina zuendako zintzu die bigarren honenak. Kofradia gune. Ez da balizio. Ez, San Juanak barkatu. San Juanak. Izan gaiti zen pixka bat, exotiko eta jun gaiti zen. Ez, baina hori bai da holan, eta aiketu genuen, da uste tekniku benigaz badatorrela, nik aurreko udan faltan botana esan jaisek, izan di gariko jaisek. Bai. Guztiz ados. Ados. Bakizu izorretako hauzo handi badala. Dizinio, Kaka, bromie da. Elu jarren ipintxea moduen, garai, ez garai. Hola ipintxea, elurria entzikliko pean, akorrenaz, bai. Garai, ez garai. Egiz de verdadero, Ba, niretzat Matizenako jaisek die. Bai. Baina da, ez dakit, urteko lehenengoko jaisek izaten die, ez da, apirilien, eta orduen ez dakit, gogo sartzen die. Eta beti, ondo, beti. Gero, azkenengo urtietan, urrengoko gunien dantzan, goiorizan, orominon, eta pixkate... Ja, Kristen Rosak ez dantairen. Baina, bai. Ondo pasetan dugu. Ondo dugu, bai. Ez que Matizenako bakego. Bai, egitzen da Matizena jente asko bitzen urtero igez ez, baina jente asko... Temporadia azten da. Hori da. Matizenako gaixekin. Bai. Hori da. Nino segun zai berbena mat ikusten? Bai. Matizenan bai. Matizenan? Berbenia. Egonaz. Puro relajo eta... Gaiz hau, on txosnak eszenariz aurrin ipintzen da bizinetik. Gaiz hau. Lehen aparte... Nire esaten Berbenia. Nik ez duaz ezagutu elan. Kamioi handize pintzen da biena? Hori ez da Berbenia, baina... Kamioien bego naz ni, Ni bai. Radio Futura. Bai. Bai, horko dantzaizek imitetan, Zako barri. Baten ane ginen begir, Como las vacas al tren. Hau esile izena. Andan guziko laure karte, Laure karte, hola.
Zuste dute, ahi bala, ostia, nungoz baina. Jo, hau abainoa, hau matizena. Matizena, arraina. Arraina. Bai. Ni mau izeten dio, ondo, na? Bai. Bai, zan eta jo paso doblik. Egize da bai, normalien Samarkuek eta harako tiri beukin jogu. Osa, matizenako jaiztan beti juenaz, de rebote. Miño. Etxera ezin juen. Tan nora rebota gozu. Gero, matizenetik aldan lekure. Baina gizea, herritxik izateko jaizek oso infrabalorate urtietan. Da garaikuek eta gerizakuek eta... Gerideakuek oso onak bai. Nabakizakuek eta... Bai. Gure auzoetan jai edarra gauten dira. Bakizakuek, itzelak, Itzelak. Ja. Hombre. Realmente ona, sanue. Bertzolari ona, kalidadekuek. Bai. Gente ona, jo. Itzeluzkoe. Gente ona, sakona. Baki jardine familizie. Eta, jo, zema jai, Bai. Da urten, gusten dozu bat ema posible? Bapes. Ia. San Miguelako esperantzia. Esperantzia dako, baina. Ja, esperantzia. Eta... San Miguelak guztiz osorik ez dio. Patukuz. Ganera, ez dakit akordeko sarien, gure etxeitak hemen lehenengo bigarren etorri zan egunean, ganera esabela irrati bidez, esabela berak apostu indabela eurten garaiko jaiztan txosni baietz. Bai, esaben. Garaiko jaizetan? Ustote bintzet aurrera penba bala eta nahi txosna bat egon, sarratzen da ninjungo gara etxera. Ez que gara izan txosni espada usera moa ba. Luartz. Garai. Luartz. Da tabernabi, ahi bat dio. Bai, badauz. Garai. Nahiko desaurra. Bai. Zerro esabe badeki ez eta. Potegu bintzete ondo? Laburrien? Bai. De puerta a puerta, zaten dana? Asko ezilik egalduan. Ez da galtzerik ez. No ez? Ondo da hori. Bueno, kontuz. Segur. Elkarrizketiek garatuz doie, astiro. Ja, galtzi etopetan dabilen antzako, bueno, igual egatxa izango da, baina bestela, ondo. Da, jak esan, ze jai ez tozu bota faltan? Maskara akordetan. Egizeteko Bilboko jaizek. Bai, ez dakit. Teknikoa dauz, bai. Jendetzie soberan. Nien hasien sekule sali, Bilbora joten, bueno, gitxi juenaz. Faltan be asko ezin bota. No bez. Nik egune egizia gustatzen jatena da, dantzariz jo gizorta, dantzariz da bien zapatu egiten da beti. Bai, polita egiten da. Da goizetik joeten gariela, egun osue egiten dune. Baina bestela. Bai, eta oso gustora beti. Dantzanein, potegu eta gero danok batera juerga. Bai. Gero librien. Dantzanein. Espatak itxe alduen da. Bai, beti pasetan dugu ondo. Bai. Bai, someratik tragoek. Eta danok batera joten gara. Bai. Ia ber. Nostalgia. Badari handi bat. Izalik gehatze bilik ginen, tranquilo. Oin pentsetan oin zei jai dator oin. Oine... San Juanak. Bai, San Juanak. Isorretan tombolagas. Tombolagas. Pena, itxela. Itxela. Toña badetxiaz gainera. Oina afterra badeko gube, bai. Ikusteko da momentuen hemen abaditxeko gure estuizo txiki honetan dekogun. Jetue, lerdia da izela danok. Urrengo ben udan eta kompainia beste gai bat. Negarreiteko gai bat ez mesedez. Musikia, nada. Epa. Baina txosnak, nosko? Nok esetzen da bau. Nosko txosnak. Tombola. Hori igual entzulien dako galdera. Porra bat, venga. Nik dinot... Datorren urtien San Migueletan txosnak egongo diela, danak. 2022. Baina harina hue bai, ez da. Hori ez da arrizketie. Ez, venga, matizenako jaizek egongo diela eta osorik. San Blasak. Bai, San Blasak? Ondo, mazi. Bai. Ja.
Tekniko dino. Liburu asoka, aurten! Bai. Egongo dela, bere entoz esplendor. Vale. Nik bakizeko jaizek. Ojalá, ojalá. Dantzarisek barne? Claro. Vale, ba, ensaioko gorde. Da, luntxeta egongo dira. Ah, luntxe ondo. Tio platu ez dakio. A ver, zer dino zeo bestiak. Ni gorzuaz nator da, esamblezetako. Ja, eski ni esamblezetan espentzetan. 2022ko. Hortzak Esperantzu ginot San Migueletako egotie, baina... Ja, baina San Miguelak... San Miguel alternatibo egin ditu sorten. Bai. Bueno, enguz. Txarra guztaron asuntua. Badakizu ez entzuten, ze gabizen entzuten oin, ezta? Ez. Gabizen entzuten... Bakizan protagonistak izen duten dienak urte askuen. Da, jorretan. Garain. Luren gombe bai, egiten dira. Inguruko auzo gehienetan. Esto ez ezagutu, hasiera baten. Ez que hau da, euren lehenengoko disku, Osos. Una joya. Ondala... Arri bitxi bat. Ondala, 26 bat urte izango da, 25, 26 urte. Besteko ibilbidea deke, Bai, entzat. Zema plaza. Zeinek ez da behin dantza, honen kantukaz. Zeinek. Ez que ez da bat. Ninguren, derrigor egon mirizen años luartzen egon maile bat. Bai. Ba... Hori, osea, PCR-en pasaporti, hori luartzen pasaporti enbiko nekin. Aurreko nibili ginen lagun artien konbentetan, akorretan garen, zein zan luartzen ordena, hori da, lehenengoko abestia zein zan. Zein zan. Paran, desba la puta. Para. Azteko, paran. Paran. Itxanan, Hamen eskara musika. Ez da dudarik. Txosnak bai ez dakigu, baina... Luartzen lehenengo zera. Paran. YouTuber badabe, dantzatu nahi baduzu. Hori da lehenengo tariko, bai. Bai da. Baina zein da lehenenga berez. Deskantzuen hostien itxenga hori. Zein da baina lehena? Nik, oinez dauzulek... Purun. Paran. Baina letra zelan da? Esteko. Hori pentsatu badau bera lehenoko diskuen. Eta lotxo pesa deno ginen behar. Lotxo nazi. Lotxo beste abesti mitiko. Au! Hausar. Sweet home Alabama, where the skies are blue. Ahora soy Yankee gauz, Gran Cañón, Ruta 66, Sweet Home Alabama. Oh! Bide luze ibiltari norabide bat zuzena. Zeinek ez da dantza nahi, Luartzen pentsaba dala, lehenengoko taldiet bidez kantzen. Bakizan, jaizan betik da lehenengo joten dau, deskansu iten dau, gero jote da unmien dako, gero ostra deskansuen, da gero, tak. Izelek, Leuke zetxik esango. Itzela die, bar. Zenbat ordu. Eskumako bezue barrangan iripini. Ondoko eri sekulako barrizek egotentan, danak uzurra. Dau fonduen. Rafa zeuri berbetan. Rafa eta zeuri berbetan. Alabama, where the skies are so blue. Sweet home Alabama, Lord, I'm coming home to you. Lura ize uratazua, naturaren elementu.
barriketan, karo, barri dezengot. Barrenak eta guztu oguz. Eta, ez aurrean saioen, azkenien nasaitu gara, gure penak eta danak hemen bota oguz. Bai. Eta ointxe dator entzulien ordue. Entzuli zei guztenak egiten gure. Ator kantari. Oier! Ator kantari Oier. Eta kisuen lez, astero ekarten dugu Oier gurera, bere kantetako era nananeo bakarti eta profesional horraz. Munduen bakarra dana. Bakarra, ez dut uste hori hori imitetako gatxe egongo da. Baina, badeko bere meritu eta gure erronka hori zeten da. Ia sarien gai asmatzeko Oierrek ze kanta nananetan dagoen. Eta horrek bai dekola meritu, Meritu itzela. Kristuna, bai. Eta pasan hastien ipini genduen kantuen. Eta esan biogu, sari zein dan. Bai? Jan... Hori da. Jani, Jan, punto nundo dira, beti ahaztu nire Jan punto... Etxeko goxoak. Jan punto. Bai, Janire amezua. Pastelera ditxaratxera. Hori da. Gure taldeko kide da nabera, Faltan botaten dugu, Ja. Denporaz justu da bil, baina... Topera da. Aldamenien bera gua segongo da. Eta berak eskainitako gozuk izango die. Da honen izango da pasan azteko dizue berreskuratu, jakin zein dan. Eta ia zer nioen entzuli. Originaletik oso urrin ez dau. Zago nahiko ondo uste jago. Bai. Nik imaginetan dut Oier dantzan. Sentimentu de bintzat eminen da, Bai. Eta hau izen da erronka, da entzulek, bat ematzu bintze fenibilidia, eta bere erantzune bielduzku ez, eta audizio bat hau beste, badau ez da, teniko? Venga, entzun daigun lehengue. Epa, laixiare, zeme uzabizi, Bueno, hemen gerbe priskuk etxuste telefonua hemen palatu. Bai, mobile última generación da, bueno. Baina, horregabiz, intenteu da, bezin dugu, barrerutu pau ez da, gure lagune Oierren zera, nanan neu, bas, ez du topetan da. Bueno, esan dute, improvisazioen biot, improvisazion, nik pentsetan dut dela, ia, azmetan duten, Ez dute pentseko azertaten dudeni, baina, bueno, por si acaso, amaia edo, lati edo, batek, bintzate entzun deizten da, sita bat badau, fenomeno, eta bize milarrienia, zematen duden, a ber, uste dala, zelan da, itxan, a ber, zazpimendeko, hori ez, itxan ez, Hau bai, Benito Crespundin, Mila bederatzireun da lehengo urtian, maiatzaren 14. egunian, Orilloko herriko barraren aurrian, balia gertu zan beratzi galdian. Benito Crespondido esan da, Crespondiz, lertxundin kantia. Eta, gure zingunaz, juen zuekana, penie, zer boi botatzen dunik asko, eta, bueno, zindu juen da, baina emetik, morsu bat dan hori, bai leti, bai amaia, eta, bueno, nigaz zitxik gure duen hori, emetik goraintzizak, eta, Musu handi bat, Hala, peni, nik nahiko neuke hor zerbezak edaten nego, baina,
Ezin. Beti zin da. Bihot basura, untzik eta zaintzen da, harretan da. Zeunente txabolan emikote lota. Bueno, beste barik, Ni zitxe gurot, eta postela horrek neberan, ez da egiten kolori galdu bingo dugu, baina zitxerako txeke gordeta, Zuen lo tipota usti. Venga ba, gugurrein, jo. Jo. Apa, Ez da labur geratu, Terrible. Terrible. Ez da igual zertau badauen, ala ez? Baina, ondo kantauzku. Improvisazio hain da, Ondo da harto kantauzku, eskertzeko izin da. Haupa, Josetxo. Astilla sartu dago, Bai. Preiskurik endutxo telefonua eta zertau ez. Nik ezi esan bieldu, jo. Artistio. Oina astera hori bai, matabarri monten, Bueno, artistia, Josetxo, igual laburtxo, egiten bosko, hobeto. Ondo. Gustora hartzen du. Dai ba, entzun da egun gehiago. Living on a prayer. Living on a prayer. Kanta da Living on a prayer, Bon Jovirena. Eta gu, Amaia, Mikel, Marcel, eta Maria. Ondartzatik. Me gustora, Ondartzan. Jolines. Holan bai, baina. Iberriak eposik egon dietak. Bai. Eguzkipien egon Hori da, dietak. gustora. Peletan. Kremi ez dakik bomba da, bebes? Beste ikusi hori. Beste batzuk, eta mekan euskiten apuraten egon da, ja, txera erreta. Oinura faltia. Da, gizio egongo da. Menteniko efora jo garrapa boz, baina horrengo. Hau, Paraxiar. Astonetako abestia da, Living on a Prayer, Bon Jovirena. Aberre tokaten zaren ja astonetan, ze uste dut bota duala guztietan, eta uste dut, merezi duala. Venga, makinas, jarraitu lan, agur! Errepika behin da orduen aukeri, Azkenengo bizek esan da bie kanta iguela. Bai. Josetxo aparte. Ni gehiago konbizio ustena Josetxo da momentuz, bai. Gogu, azkantado bintzen. Argumentazio hona izen da. Bai, bereta. Eta ja, beste bat bebadeko. Whoa, we're halfway there. Whoa, living on a prayer. Take my hand, we'll make it, I swear. Oh, living on a prayer. Wow. Honek inglesa ondo jorratutu deko. Bai? Gure izaro. Gure izaro. Zolako polito. Josu ez da entzun nengoen. Pena bat. Horreko bai egixe, Ensaioetan faioengo banda. Ez da atrebido. Urrengokoen, bale? Polito izaro. Gehiago badeko? Venga, beste bat. Haupa, Josu Totorikanaz, eta nire ustez abesti hau da. Wow, living on a prayer, take my hand. Ona? Eta hor geratu da ez da egizilako gehiago. Ez. Gitxik todo, baina ondo. Ondo, sano, Bai, hau ezagun edeko. Bai. Bai, ez da. Batzuk, bai. Esatzen da zuen? Bai, abizena iguala deko, kasualidad igual. Biztaz, ez da. Bai, ikusi asko egiten dugu, bai. Hiru papeleta bertzako. Bai, hiru papeleta. Eta, honek izen die audizio bitartez euren parte hartzi emon da bienak. Eta igual esplikoko guzean junzan hori puntuazioena zenbat papeleta lortu. Papeletana. Bai, bizkat igual egunin ipintzeko. Gure, bueno, WhatsAppera edo sare sozialitatik edo bihartzen badozu ze abesti kanterren hoben oierrek idatzile, sartzen da papeleta bat zure izenagaz. Idatzi biherrien audio bidez biheltzen mozu 2, eta audio bidez esaren biherrien kanta hoiten mozu, 3. Orduen? Eta honek azkenengo danak asmatu da bien abintzet 3 da, bez? Gero horrez gain beste jente multzo bat parte hartzu da WhatsApp bidez eta sare soziale bidez. Baina, jakin daigun zein dan, benetan
Kanta hau, aste honetako kanta hau. Venga, teneta. Itxela, zelan da kantonen izena, zenien asa... Itxan. Estudioko ati zabaldu da. Eta... Ez, baina badoi, Nora? Maitane joen mikroegaz. Baina... Itxan, Homen, beste... ¿Cómo nas? Zuzeneko sorpresak. Abeslari, etorri. Eta Maitane Barrido gure mikrofonugaz, plaza dantzadoia. Bai, Ja, oinezka entzute. Biri, esa hostia, Maitane urte. Jauko entzuko. Bueno, esteko itxik gaur guretzat, igual anek badeko. Anek dino eset. Igual urrengorako itxiko gu, vale, ekipo? Bueno, beste bat itxiko da, baina hemen plazan deko. Hoi megire dekot. Ane eta Oier gure lehiaketa honetako protagonista. Handi, lotzatute. Ez dugu lortu. Lotzatute ia Lotzatute ibili dago, bai. Bizitzen etorri da bakarrik eta momentu honien harrapa batu. Eta gu be saiura sartzen barrio lehiaketara buelta guran. Zelan izena kantunen izena, ze nien askapas parrontzi dago. Living on a Prayer. Aupa. Bon Jovi. Orduan, Josetxok ez da asertau? Kasi. Beste guztiak bai ez da? Baina, ni pentsan dau papelete merezi dauela. Nibe hori pentsa. Merezi dau. Ez da izartuko, baina merezi dau. Merezi dau? Are gure hona zikiera, papeletik ez dut asko. Hori behitzen. Claro. Pastela badeko. Dana hartxu izango da. Ba, venga, sorte gundegun orduen. Jakiteko zein izenan aste honetako ator kantari oierreko... Gaur gure invitauek hartuko dago, ez da? Astrenuedeko eta... Hori da. Okeri mongotzio. Itxaron, fallo teknikoak. Hori. Ontxe. Bai. Eskue prest, gure saskitxu prest. Gana gorren esku momentu honetan. Badekogu. Kamara in action. Aitor Sagastagoitia. Hola! Aitor Sagastagoia. Sagastagoia. Txarto jazitea gure papelien. Baina, bueno. Zaragozara doi orduen. Zaragozara duez pastelak. Bi especial. Oso ondo. Ederto, soizonak, bai. Aitor, soizonak, deitu ingotzeu. Deituko gu, bai. Ez da, bi herri nero ongo badan. Ospitilian. Ia ber, sortiako. Lanpetute topera. Bueno, mintxe gabiz. Beragaz kontakta gura, madak izan. Korresponsala badak aguz, baina... Telefono editzeko antza ez. Hortxe da biz, bai? Tekniko kontu egiten. Enaz kapasa llama teiteko. Información gratuita de... Lehenenguen, da, hasta arpeizen. Ez da gizera gratuita. Ja, beko plan B. Kostau jatenaz, llama di martxan ipingia. Yes. Jo. Beste indet... Jo, zelan guztien da honek. Beste intento bat? Información gratuita de Orange. Orange. En este momento solo puedo... Bueno. Jo. Beste barrio propaganda ipini gugu. Propaganda. Eta, bueno, zer? Plan B. B plana. B plana. Eta zein zengo gure B plana? Ideiarik emetik? Norok bera emititia. Atala beste papeleta bat bezala da ditu ingotxo. Hori da. Aitorrek gure zaritza irabazi dago, janin pastelak irabazi dago. Ja, irati bada bilor, papeleta bile. Bigarreneko papeletan. Ia ber, zeizen ipinten dago. Josu Toto. Kontxo! Kabe llamado. Ia, bai. Bueno, nik proposatuko, gauza, telefono hartzen mozku pastela beretzako, bale? Vale, ados. Votos a favor, bi. Vale, bestiek ez da bezaten. Votos en contra! Nik ez alde ingo, baldineta zatize, jasotzen bat. Vale, orduen, vale. Bai, danoko joz paskaltzen zuen etxera. Vale. Orduen, bai. Orduen, vale. Vale. Ia, kontaktetan gabiz.
Txantxan, hau potegoen erobiliko da igual. Eskotarretan da benien. Raro, Josu? Pantaile zuri, eta gomen tonuri entzugura. No funciona. Oh. Formación Raro, Venga, taberna zuruen. Ja, hirugarren aukera. Beste bat atako, Juno. Jose txie, jo altzen. Hau, ezagune deku. Ana Alberdi. Hala, haune barbakoa etxene hongo dio. Seguro, Barikuro. Beste bat atako, ez dutxego barbakoa. Beti goiz, plastadio muten. Venga, beste bat. Eta hau da... Martxel. Venga. Martxel... Lasa. Martxel Lasa. Bai, Martxel... Ia, daituko gu. Martxel. Aupa, Martxel. Eko gotxe hau? Martxel da ez dara bena... Nola, Martxel? Donostiko da, ez da? Ez badakit, ez? Hori da, ez? Ia tonu moten da. Bai, uste... Igual telefono beradeko arazu. Dana, ezin da izen. A ber, fallo guri, edan. Guria izango da. Beste bat. Guri izango fallo eguen. Ja, Bada. Tie pinta. Bada. Zela nintxeko da guri. Rayeko etzio Aitorri? Kontestadora ez dugu. Aitorri, baina karo. Itxo aprobi barriro. Igual, itxan ez, tranquilo. Venga, azte lleva dekuz, da? Bai, ba. Bai, zue guztu zue baietz? A ver, nik oin biot, taka, telefono topau. Jungoa komentetan ez lan egiten da bailen dana. Jugadi itzela izango da, topau biot telefono. Da bailen egiten da, mobil batean numero topau, da bestien iatzi bideo. Jo, bierra terribli, Hau hacker repesta behitza. Ia ba. Horga biz? Ia, telefonu izin dan? Ero eure padien, gure entzuli padien. Edo... Epa! Telefono erroez. Zoz eraztu din telefonoa zando. Tarifa egin, nazten gara. Tarifa jana, osan da. Punta. Aitor? Arratxa León? Sí. ¿Sí? Bai. Bai. Aitor? Kampoen harrapa dute. Sí, soy yo. Irabaziozu leixi erratiko sarilla. ¿En serio? Bai. Zu zara azte honetako irabazlie. Eta hemen zau, zuzenien leixi erratean. Ez dut ondo entzuten. Ez dut ondo entzuten? Karo. Ez da entzuten. Ja, handarra jo zuzuk berba. Ez, leixi erratiko sarilla irabaziozule ba. Ba, eskerrik asko hori bai, hori interuna. Gure da zentera. Oina entzuten dozkuzu besti hori, Aitor. Hori bai, baina gero hori urrun moduen entzuten dut. Urrun, ez da? Da zunun zauz, jake urrun esan dozun. Oin Zaragozan, kasualidad. Etxu, Zaragozan. Ai, karo, urrun zauz da lan entzuten dozu, ba, urrun. Betu, leixi erratiak Zaragozaraino sari bat, Sariz zein da, gogoratu deitzogun. Ba, kizu zei irabaziozun? Ba, gaurkoen ez dakizen da sarixe. Jan, etxeko gozoak ekemoneko, produktu sorta bat, bizkotxu, eta galletak, eta magdalenak, eta... Perfecto, lo único ez dakit ni jun alko nazen urrengo aztien bile, edo... Bueno, gorden goitzau, urrengo aztien. Pentsauko gu abetran Engo berba, eta erungo jatzu zari Aitor, urrengo azte buruen, hemen egongo da. Pasetan da negun bakotxeko, zozer kenduku, da guk jango. Horia. Komisillo. Bizkor jumiko nazen den bile. Ados horregaz. Bai, harin etorri, zebestela igual ez duzu zertu pauko. Oso, handa, Aitor. Bai, eskerrik asko. Zeuri parte hartziarren. Dalazte horren gara. Agur. Venga, agur. Hone di orduek deitzeko, Ja, esan, norre... Sorpresa arpetatuz. A ver. Sí. ¿Quién? Sí, soy yo. Pentsako, hemengo baino bat badabil nire, darra jogura, Zozer. Ondo. Eta, bueno, sari jabanatu egu, baina oine... Jani, hotzara bi sorsketatu duz, da bizek kuadria bardinako etxako izin, nire kuadriako entzako, bai Asier, da bai Aitor, bizek bie, ez dakit zer dekun. Iru induz. Esate baina Sabiz txibatazazko delatetan, ja. Así que bakigu behantako irabazi zinen, ez da? Ni. Bueno, datorren asteko ipini gu martxan, esanak esan da. Datorren asterako saritxo bat badeku.
bera izango da, Leixiar irratiko katilu bat. Ze, bueno, pentsadu gure aletxo bat bepintie, beti kanpoko irizkatzen ibiligarik, eta guri pixkat propagandi eitie, eta Leixiar irratiko katilu bat izango da aste honetako oierrek ipiniko ben erronkie, asesmatzen dauen entzako. Hori da. Eta tekniko? Ja. Zein da aste honetako. Hora txikatu gara. Aste honetan teknikoek luzetxu preparatu dau, baina falta egin da dudana, pista bat hartu alizeteko. Nahiko harine emoten dago. Bai, bastante, bai. Ni guztot honena da barri entzuti, Bai, dale. Merci da, honek azteko merci. Ganera, kanti aurren ez doien einien, bere goguepe korun zoiez da. Nana hori eta fuertia, beda. Nana. Dana emoten da gure, oia. Dananana emoten da. Dananana. Aste honetan be, erronka bikaino oierrek ipinozko una. Bai. Jo, gatxe gongo da, Ez teko tiari pesnik. Guk ez teku antzi bestotxegu hartzen, ez tekigu zer izango dan. Ez du pistarik emongo. Bak izu, martxanuko guk sare sozialako eta orduetan, eta gure telefonue bai, 654-03-6 lau, eta bialdu zuen WhatsAppak, zuen audizuek. Horrek. Alan merezi dagoelako. Bai. Eta, Igor zan ikusi oso Gaurko magazinien gure... Gaurko horri zurize bete du. Bai. Hortxe, tia, respam. Aletxu, Ez, erto onda, Hain jogu zuer balarrei da... Pentsat... Gente ondo paso da bela. Gu pentsatzen. Bai. Bota bierrekoek. Eta hau izen da... Laixi hartzen 23. alie. Espero gozau izena. Ondin aukeri badeko zue gure web horri zein beste edozein sare sozialetan entzun gai. Así que datorren astera arte, gu hemen egon gara falta barik. Espero zuek egoti be bai.
Arratzalde honen zule, arratzalde hon beste behin. Laixiar irratian, laixiartzen zuzenien. Epa, ander. Ia. Barikuro arratzaldeko 8:00 aurrera. Taladro sarata goizien. Ator kantari. Oye! Laixiar irratia, aidan da. Hau palete! Hori! Leti, bai! Txoritzona!